nola bultzatu gazte bat irakurketara, irakasleen erantzukizun hori, gurasoena be bai, eta inguruko nagusiena, edo ze puntutora arte, noraino behartu, baliabideek emon, hemen pista asko dagoelako, bidea egin, bide lagun izan, esku emon bide horretan, zergaitik erakarri gaztiek, irakaskuntzan, zergaitik erakarri gaztiek irakurketara? Bueno, niri irakurketak, zergaitik, arrazoi asko egonik, baina niretzako irakurketa da gogoeta egiteko modu bat. Holan, larrituta gauza gehiegi agertzen direnean, gehienetan berritxarrak edo erdiegiak edo fake news, ez dakit zer da, momentu baten dinozu, gelditu, hartu liburu bat, eta eguna hasteko liburu bat hartu edo poema bat irakurri eta ja beste ikuspegi bategaz hasten zara. Da batzutan da zeure burua antolatzeko, ez da? Gelditu eta hementxe hasiko naz, hementxe kokatuko naz, eta gehienetan irakurketa horrek gogoeta bat egitera eroaten zaitu. Leiho bat zabaltzen dutzu beste mundu batzutara edo beste arlo batzuetara. Hasikeran pentsatzen ezen duena. Da, klaseak ere holan hasten dituen azkenengoko urteetan. Joaten nintzen, irakurtzen ari nintzen liburuegaz, edo poema liburuegaz, eta jartzen nintzen klasearen erdien, eta irakurri egiten eban poema bat. Da, hasikeran pentsatzen eban, ez ebala funtzionatuko. Da, ensegida konturatu nintzen, jentea, baina, aldatu egiten eban, egiten eban nola, gelditu eta isilik, zer irakurtzen dagoen gaur. Irakurri eta listo, beste barik, ez iritsirik, ez egaiti dan importantea, ez, entzun, begiak itxi eta entzun. Pobreen arma eraiki, hitza eraiki eta esana osatu, horri zurian irudikatu, bestek irakurri, esan eta berrirudika dezaten.